Arkitektura teknikoaren kalitateak zehazten du nolakoa izango den bizigaren espazioen kalitatea. Eta bizigaren espazioen kalitateak zehazten du nolakoa izango den munduan biziko dugun esperientzia. Izan ere, espazio batek oroitzapenei forma eman diezaieke, emozioi kolorea, momentuei neurria. Kalitatezko espazio batek gizakion bizitzak inkuratzen eta zaintzen ditu, eta gizarteren aurrerapena, garapen ekonomikoa eta kultur ondarea besarkatzen ditu. Hor konektatzen baitugu elkarrekin, espazioetan erabakiak hartzen ditugu, hazi egiten gara, komunitate bat sortzen dugu, lanbide bat. Espazioetan gure ezagutzak partekatzen ditugu, eta espazio horren kalitateak eragina badu gure bizitzen kalitatean, garrantzitsua da arkitektura teknikoa zaintzea. Espazio horiek oinarri sendo baten gainean eraiki daitezen, prozesuetan sendotasuna eta zorroztasuna emango diena, bermea emaitzetan, ezagutza erabaki bakoitzean, eta dena ondo eraikiko dela jakitearen ziurtasuna. Eta hori guztia da arkitekturako tekniken izateko arrazoia. Koat Gipuzkoa gune kontzeptual eta fisiko bat da. Bertan Gipuzkoako eraikuntzako 700 aditu baino gehiago elkartzen gara eta gure lanbidearen bikaintasuna lortu nahi dugu. Eta defendatzen dugu, segurtasuna eta efizientzia areagotuz, baita proiektu bakoitzaren balioa ere. Ezagutza partekatuz, zimendua sortuz, lan indibiduala indartuz eta gure komunitateko kide bakoitzaren ongizatea sustatuz. Eraikuntzak funtsesko eragina du gizartearen aurrerapenean, eta gure lanbideak funtsesko eragina du eraikuntzan. Koat Gipuzkoa gara.